Hori eikan egiz izan beti ezagutu dugu, bai, badaditzu zen urte guztizietan egondi nire goxe moduko puestuen emakumik gaur egun dauze modun. Eta azken finin, femiz bat hartzie edo kamioi bat deskargati edo nalaku edo nok egin gauza bata. Bai da egize, gaur egun kamioi gidari asko, batez be turkuk eta kanpoti datozenak, ikustezkuenin, gatzitzeakuz zatilezen, zuken biztezu hau biharra, edo bestainik ez, harritxute emakumixen biharra honek gauzak etxeko. Baina badinotzu dala puesto bat, edo noke inaldabena, on momentu nazi gara bizkate teknologizia gehiago sartzen almazenin bai, materialak eruteko eta robotak eta implantaten hasi gara. Eta hori be, azkanin, esplikazioaz eta gogotzu bazagoz biharrerako edo ikasteko, neskixen zein mutila izan argi dago aldalai. Oso politxe da puestue. Urte asko intxuaz fabrikazioen eta argi neukon mobitzen banitzen onora albazan almazenera izango zara. Orduan animetan dut edo torte da.